Astrokiko ontziak. Astrokiko ontzien kasua izen oker baten adibidea izan liteke, zorrotz jarriz gero beti ere. Duela 2500 edo 2800 urte bitarteko urrezko pieza hauei ontzi deitu izan zaie, baina ez fede txarrez. Erik Thorvaldson, Erik Gorriak bere herrikide kolonoak engainaturik erakartzeko Groenlandia irudimenean berdez margotu zuenean bezala. Astrokiko piezei ontzi deitzea izan liteke kakalardo pilotagile batek pilotarik ez egitearen parekoa. Azken hipotesiek xaman edo aztien jarduerekin lotzen dituelako ontzi gisa bataiatutako piezak, baina iritsiko gara horra. Lehenengo eta behin, astrokiko altxorra jada atzean geratu den garai bati esker ezagutzen dugu. Eta zoriari esker jakina. Izan ere, 1972ko abuztuaren 17an, Eskoriatzako Bolibar Elizateko eraina deritzon bazterrera doan errepideko lurra erori izan ezpalitz, ez genuke mimoz lurperaturiko urrezko piezarik edukiko. Eta mimoz diogu, eta ez zoriz edota hausaz, ontziak nola topatu zituzten unearen lekuko izan zen Begoña Zubia aurrak oraindik gogoratzen baitu, nola zeuden zulotxo txiki batean, nola baiteko intentzionalitatez gordeta. Lurra erretiratzeko molde zaharreko auzolana deitu baitzen. Etxe bakoitzetik ordezkari bat, aitzur eta palekin. Eta horri esker deskubritu zen kalte handirik jaso gabe horren ederra dena. Gaur egun edozein udalek bidaliko bailuke langile bat, ondea makina baten gidari eta ziur asko zirt eta zart arituko litzateke, lur artean ageri denari entzungor. Hala, auzotarrek deskubritu eta gorde zuten urrezko piezen bikotea, zerbait baliotsua izan zitekela lehen momentutik ikusita. Urri etopau dou, etorri, etorri! Hala batu ziren lanean ari ziren auzotarrak, eta haien bueltan zebiltzan senideak. Aurkikuntzatik tarte batera eman zioten topatutakoaren berri auzora hurbildu zen Tomas Rubio mediku praktikanteari, eta honek jo zuen aholku eske Cruz Abarrategi Eskoriatzako parrokoarengana. Jakina baitzen gizonak arkeologiarekiko eta ezagutzarekiko zuen mira. Eliz gizonak Faustino Orbegozo industria gizonari igorri zion piezen lagin bat, laborategian aztertzezan, eta azkenean bitxigile batek egiaztatu zien piezak urrezkoak zirela. Abarrategi parrokoak ezagutzen zuen Atxorrotx gazteluan indusketak egiten aritu zen arkeologo bat, Ignacio Barandiaran, Zaragozako Unibertsitatean irakasle eta garai hartan Irunen Ama Xantalen ermitan indusketak egiten ari zena. Egin zuen Irunen zita elizgizonak Barandiaran honekin, eta bazkal orduan batu zitzaizkien mai bueltan Jaime Rodríguez arkeologoa eta Fermin Leizaola etnografoa. Periodiko paper batean batuta eraman zituen piezak, eta harridura aho batezkoa izan zen. Barandiaranek segituan datatu zituen brontze aroan, eta beste biek garrantzia aitortu zioten aurkikuntzari aho batez. Barandiaranek berak egin zuen lehen azterketa zientifikoa, eta baita indusketa arkeologiko bat ere, astrokiko haitzen bueltan, baina zorte gutxirekin. 2010ean, Arantzadik ere egin zuen saiakera bera, emaitzarik gabe orduan ere. Aipatu dugu aurretiaz bi urrezko piezak azken brontze arokoaren eta lehen burdin aroaren bitartekoak direla, Kristo aurreko 800 eta 500 urteen artean eginak. Garai hartan, Iberiar penintsulako biztanleak, Europako kulturen arteko harremanen eta eraginen sarean integratzen joan ziren pixkanaka. Hala ageri da Arantzadik 2023an aurkikuntzari buruz eginiko txostenean. Orduan hasi zen estratifikazio soziala ageriko egiten, eta zilarrez edo urrez eginiko objektu preziatuak, apaingarri pertsonalak, ontziak, gizarte sektore boteretsuenen elementu bereizgarri bilakatu ziren. Horrek frogatzen du merkataritza eta lotura kulturala Europa osoan zehar hedatuta zegoela, eta testuinguru horrek azaltzen du astrokiko piezak Euskal Herrian agertu izana.
beste ebidentzia bat baieztapen hau indartzeko. Analisi metalografikoen arabera, astrokiko piezen urrea Karpato mendietatik dator. Ezaugarri fisikoei dagokionean, bestalde, bi objektuak tamaina bertsukoak dira, eta bata bestearen barruan aurkitu zuten. Urrezko txapaz eginak dira. Urre laminatu puruz. 188 da urre, eta dekorazioen kalitatea eta zehaztasuna ikusita, urregintza lantegi espezializatu batean eginiko piezak direla pentsaliteke. Ez dira bereziki astunak. 325 gramo inguru baitituzte. Estilo eta lanketa teknikak aintzat hartuz gero, eta ageri dituzten zirkulu zentrokide eta S edo hegazti itxurako formak aintzat hartuta, astrokiko piezak senidetuta daude Europan aurkitutako objektu arkeologiko hainbatekin. Euskal Herrian ez da antzeko ezer aurkitu alabaina, eta gertuen, forma, dekorazioa eta kronologia kontuan hartuz gero, Rianxon topaturiko Leiroko kaskoarekin eta Bilenako altxorrarekin erkatu litezke. Mapa zabalduz gero berriz, Alemania iparraldean eta Danimarkan ageri dira pieza hauen senide gehien. Bukatzeko, eta honekin azaliteke zergatik ontzi hitzak ez duen akaso ondo definitzen astrokin topaturikoa, azken hipotesien arabera ez dira luxuzko baxera baten parte, eta ez da edukiontzi ere. Azken urteetako ikerketen arabera, erritu ezezagunen batean erabilitako kasko edo burukoak izan litezkeela proposatu da, eta interpretazio horri men eginez gero, astrokiren magalean lurperatu zituzten asmoz eta berariaz. Nordaki, akaso hurbilden, murugaingo herriskarekin lotutako pertsonek ustezko santutegi astrologiko baten inguruan. Piezen grabatu geometrikoak interpreta litezke eguzkiari edo ilargi beteari eginiko erreferentzia gisa, eta ese alderantzizkatuei dagokionez, uretako hegazti gisa interpretatu izan dira, eta bizitzatik heriotzara igarotzea simbolizatuko lukete, egunero jaiotzen eta hiltzen den eguzkia bezala. Horrek azalduko luke urrearen erabilera, eguzkiarekin lotura zuzena zuelako material horrek, garai kronologiko horretan. Azken urteetan, astrokiko haitzetan eskalada kirol jarduerak egin ohi dira. Malkarra igo eta gora igotzen direnek sentituko ote dute garai bateko druidek sentitzen zuten misterioa eta lurrarekiko konexioa. Piezak eurak ez daude Euskal Herrian, Madrileko Museo Arkeologiko Nazionalean baizik. Gizaldi luzez lurpean egon ostean, behin bakarrik itzuli ziren Santelmora, 1981an, Aita Barandiaranen omenezko erakusketa batean erakusteko. Dena den, ez da zaila irudikatzen, urrezko kasko eder horien bizitza eta bidaia oraindik ez dela amaitu. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Astrokiko ontziak Espainiako Arkeologia Museoan daude Madrilen. Atal honen gidoia Eneko Barberenarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.